Bueno, atxaldeon danoi, ongitorri Juan de Lizarazura. Oain tokatzen dana erakusketa gaintzurik lehen hezkuntza eta aurrezkuntzan egindako artelana diala, umek eskolan egindakoak. Eta berez hemen zuzendariakin, gaintzuriko zuzendariakin dago, eta beak esplikako du gutxo da zein dan, eta esan beharra dago, oain inauguratzen dela, eta ekainaren 15-era bitartean egongo dela zabalik. Atxaldeko 5-etatik 8-erak arte, egunero, eta besteik ez, hitza emango diot zuzendariari. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Bueno, pituk esan du bezala, aurten egindako plastikan egindako lanan erakusketa daukagu hemen batzuek ikusgai. Teknika desberdinak erabili ditugu eta bueno, hemen erakusketa honetan daude 2 urtetatik 6. maila bitartean egindako urtean zehar eginiko lanak. Bueno, teknika oso desberdinak erabili ditugu, narrua, plastilina, marrazkia, margoak, bueno, etorri, ikusi eta bueno, berak esan du bezala, ez, ekainak 15 arte egongo da irikita erakusketa, arratsaldeko 5-etatik 8-etara, animata igandeak barne, eta animatu eta etorri ikustera. Chico,